iheslari izatea ze suposatzen duen eretzako Euskal Herriarekiko maitasuna, hitz batez esan da eretzat hori da, herria maitatzea. Eta azken finean zure idealak lortzeko, zure helburu bat, bizi honetan helburu bat izan behar dugu, eta helburu hori lortzeko, nik bide hori bide hori hartu nuen, eta benetan gaur egun oso harro nagola nire ibilbidearekin, oso konten, oso harro, eta gero, bueno, hortik aparte, bueno, gure ibilbidea hemen izan da ni etorri, eta gero, bueno, ieslari hamarkada guztionetan, egia gauza onak egin ditugula, ikaragarrezko onak egin ditugula. Gure borroka luzea da. Ez da egun bat, egun bikoa, hiru egunekoa edo urte bat. Ez dugu presa, bai, nik ere bat daukagu presa, bai. Baina gauza zuzenki eginik. Zuzenki eginik eta amore eman gabe. Eta egunerokotasune ez manifa, nik hori ere beste gauza bat aipatu nahi detena da. Ez manifa undietara bakarrikan parte hartzen, baizik eta eguneroko elgarretaratze, eguneroko militantizatea, egunerokotasunean militantizatea. Hori da azken finean, eta horrela lortuko degula, gure herri askatzea. Berri bat irikita guretzako, eta beraz, haunarketa ainiz egin ditugu, gure artean ez da behiatugu ainiz. Ulertu behar da, ze zailtasuna dugun guk ieslariok, azkenean kolektibo zabal bat, gira, oso zabala. Hortik dator pixka bat, ekainaren 15ean eragile ezberdinek dei bat egingo dute ekitaldi nazional bat egitea Biarritzeko irati salan. Guk iruditzen zaigu biziki importantea dela hori. Hor, nonbait eragile hauek nahi dute babes handi batekin nolabait gure errealitatea mailan gainean jartzea, eta ez hori bakarrik instituziok eta baita ere internazional mailako erakunte ezberdinek nolabait gure errealitatea eta gure eskakizunak bera mailen gainera hartzea eta horren aintzinean zerbait egitea. Guk inolaz ere ez dugu nahi, gure seme alabek, behin eta berriz, han arazoa daudelako eta arazo politikoa bide ezin zailelako emana, berriz itzul daitezen. Orduan, horregatik erratzen dugu guk, herria dugu arnaz. Zer, ez digu, ez espainiola estatuak, ez frantxe estatuak guri gauzak konponduko, gu beharko ditugu konpondu. Eta gu konpondu behar dugu norekin, ba, erritik atera garen ez, herriarekin beharko ditugu konpondu. Denon afera da, ez da bakarrik ieslarien kolektiboarena, edo ezkerra bertzalearena, ez da herriarena da afera. Zer, normalizazioa denen esku eta denon partaidetzarekin entorri behar delako. Eneki Joseba Serrano ere erori zen, zen garai transizio momentuan orain hasi zen demokrazia pausatzen, erranen demokrazia zela transizio hartan, eta gaizan hitz aizien kanbiatzen. Bortzaz iparaldirat egin behar nintzen, Bilbotarra gisa, hiritarra gisa, zigarri gogoa badia tarat juteko. Ez da netako momentuan, ez jatuzte bai, momentu dela juteko, baina bizitzeko segur niz hemen bizituko nizela. Ni eszeptiko naiz, bortzaz, baina geho esperantza badiat, zeren kontradizio guziekin, kontraesaeran guziekin, nik uste momentu honetan badela parada garai berria eraikitzeko.